ETAren armagabetzerako egun garrantzitsua izan zen 2016ko abenduaren 16koa. Gizarte zibileko kide batzuk presta azaldu zirelako Luzon, errekartea baserrian, armategiaren zati bat indargabetzeko. Polizia operazioa izan zen ordea. Inputatuek ia bi urteko debeku judiziala izan dute elkarrekin egoteko. Berriak lehen aldiz elkartu ditu Michel Beroko Irigoin, Txetxe Etxeberri, Beatriz Mol eta Estefan Etxegarai inputatuak, errekartean bertan. Beste behin ere denborak nireak ziren lanak egin ditu. Eta nik neure kontrako makrojuizio intimo handi ardu. Ikusten ginuen aiete gertatuz geroz eta etak borroka armatua betirako utziz geroz, gauzak blokeatua zirela, estaduek ez zutela laguntzen, baina oztopatzen zutela prozesua, aitzinagoko egoera nahiago zutela, hori argi zen, eta izan dira Baionako foroa eta batez ere Pariseko foroa, nun agerian ezagia izan den, jendartearen implikazioa beharrezkoa zela, alde bakarreko prozesuan ginen, prozesuaren motora jendarteak izan behar du, armagabetzea da gakoa, eta hortarik gero behar da pasatu. Eta hor hasi zen, buruan, nire buruan eta beste buruan ere, lagunen buruan pentsatzen, bon, jendarte zibileko eragilea gira, behar dugu zerbait egin, ideia hola hasi zen, eta solas informalak pixka bat izan genituen 2015-ko urte bukaeran, eta nolabait strukturalki bilkura ofizialago edo formalizatuago batzuen bidez hasi ginen 2016ko urte hasieran. Egun hortan abiatu nintzen Baionatibitik, hau hortan Baionatibian gira eta autobusa hartu nuen Miajitzera joateko, eta Miajitzera joan nintzen Angelurat joan nintzen autobusarekin, eta han gero pixkat oinez ibili nintzen momentu batez, ikusteko ea ez nuela poliziarik ene atzetik, eta gero han topo egin nuen Michel Berruñan ekilan, ba genuen itzordu bat, aintzinetik finkatua. Eta Michelek, Michel Berruñanek jadanik goizean alokatu zuen furgoneta bat Angeluko agentzia batian, aeroportutik hurbil. Eta ordean joan ginen, bon, aparkatu zuen furgoneta karrika batean, eta joan ginen elkarrekin furgonetaren txeka. Eta furgoneta hartu nuen, eta abiatu nintzen, hola, eta gero ezakit bi edo hiru orduz ibili nintzen furgonetarekin iparraldeko bideetan, ikusteko ea norbaitek segitzen ninduela, eta voilà. Eta hola pastu zen. Mon rôle à moi, c'est que je suis contacté par par Tchetch, qui m'explique les grandes lignes sans me donner les détails trop, et donc voilà, c'est comme ça que les choses commencent. Hein. Donc à ce moment-là, eh bien, il y a toute une organisation qui se met en place, dont moi je ne suis pas trop au courant, parce que dans ce genre d'histoire, moins on en sait, mieux c'est de toute façon. Et puis il y avait une volonté de me protéger aussi, puisque moi je suis la propriétaire de la maison. L'Ochoco et Kinsauri, ils n'ont pas été achetés les Nago et donc, nous avons Jean-Noël Echeverri, Church. Eta berak esplikatu zidan bake prozesuari lotutako ekintza baten kari bilatzen zutela kameralari bat antolatzen ziren ekintza grabatzeko. Ez zidan beste xehetasun handirik eman bake prozesuari
lotutako ekintza bat zela eta ea prez nintzenez nire laguntza ekartzeko teknikalari bezala. Eta nik pixka bat gogoetatu eta laster baietz erran nion. Miarritzetik abiatu nintzen furgoiarekin eta ibili nintzen zakitzen bat ordu, pixkatik usteko ea norbait zabiltzen eneatzetik eta gero segur nintzeaik ez zela inor joan nintzen itzordu batetarat eta han topatu nintzen norbaitekin eta ahmak eta lehergailuak hartu nituen furgoian kargatu eta gero banuen beste nunbaitean itzordu bat Michel Bergugnanekin eta ordean gero bidea egin genuen berak entzineat bere kotxearekin eta nik atzetik ene furgoiarekin eta ordean berak irekitzen zuen bidea ikusteko ea ezen kontrolalik edo polizialik eta gero arribatu ginen etxe honaino, ez dakit lauetan edo ez nahi zorroitzen zeten honean. Eta berak ordean ni baino hamar minutu goizago. Eta ni gero hemen aparkatu tuan nintzen furgoiarekin eta berarekin beraz ordean furgoia hola sartu nuen eta hemen aparkatu nintzen eta gero bere laguntzarekin gela hortan, ate hortatik materiala eta hamar kutsak edo ameka bazien sartu genituen gelan hola. Eta gero atea itxi eta barnean egon. Hamasei arratsaldean banuen bilera importante bat Laborantza Ganbaran, biltzar orokor importante bat, han nintzen. Eta bon, ni banakien momentu berean zer pasatzen zen, luhuso gogoa nuen, eta banakien berririk ez banuen jasotzen, berri onak zirela. Nire bilera bukatu da, etxetik pasatu naiz preparatzeko, eta makea erat etorri. Makean, hemen, banuen itzordu bat, eta norbaitek etorri behar zuen nire bila, luhusora joiteko. Eta etortzen naiz, eta finkatu itzordua, arratsaldeko seietan, gutxi gora behera, berririk ez, eta senditzen nuen alako zerbait, ez dakit zer, aire berezi bat, eta nik kotxe bat etorriko zen nire bila, eta behar nuen kotxe bat etortzean, behar nuen atera, nire kotxetik, kanporat, ikus zezan pertsonak, hor nintzala, zai. Eta bazen mugimendu asko hemen fotoia onduan da, jende asko etortzen zen beren aurren ekartzerat pilotako eta hola. Ni aldi guziz ateratzen nintzen eta neok etzitatan deus erten. Eta ikusi dut, hiru aldiz gertatu da, oto handi bat, ilun bat, berina ilunak eta emeki etortzen, ni ateratzen naiz, bere aurrean pasatzen naiz, itzultzen da kotxea eta badoa. Eta hiru aldiz hola, eta horrek bitxiatzen mandut, oso bitxiatzen mandut. Eta gero, beti zai, demora pasa, eta txetxek deitzen hau, erteko zerbait pasten da. Badira seinaleak, eta behar dugu ikusi, behar duzu ikusi, kanpoan egoten zaren, ara barrura sartzen zaren, luhusorat. Eta nik erabaki nuen, etorriko nintzela luhusorat, eta hor kudeatuko genuela gertatzen zena. Haien erantzunen galderak erantzunik ez du. Sartu ginen afe horretan pixkat egoera desblokatzeko zenta ikusten genuen egoera horrokor bat oso blokatuta eta pentsatzen genuen, nola pasatuko da, zenbat denbora ironen du, oino, afera hori evoluzionatu gabe eta bost urte gehiago ironen duen,
eta ordian uste dut piskatolako sentimentu batekin sartu ginen eta beldur ginen ere gauzak lehatzea edo gaizki evoluzionatzea. Ordian, voilà, pentsatzen genuen ez zela posible hola luzatzea eta gauza aski simplea zirera. Eta ordian, voilà, guk piskat behar genuena egin dugu, enfin, gure ustez noski, eta uste dugu gero, ikusita gero, erlu osokoa egiazki egoera desblokeatu duela, eta denbora azkarrago pastu dela gero, zenta azkenean lau hilabetez ahazo bat konpondu zen, eta beste ahazoak main gainean ezagi izan ziren. Eta gure ustez biziki importantea izan da periodo hori. Bi plan zituzten, A eta B. A plana zen, ez da polizia operaziorik egongo. Grabatu armategia indargabetzen eta armategiaren 21 segunduko bideoa helarazi Frantziako gobernuari bitartekarien bidez. Aste batzuetako epea emango zioten armagabetze prozesuan inplikatzeko. Bestela, otsailean prentsaurreko jendetsu bat egingo zuten, eta armategia erakutsiko beste leku batean. B plana zen, operazioa egongo da eta komunikazio eta artikulazio urratsak ematea berehala. Makean nintzala Beatriz Mol etorri zen ere bila, berarekin etorri ginen Lugusorat, bere etxerat, eta lagunekin lan egoera aztertu genuen, ikusi genuen lanoak bazirela gure zeru goian, eta Beatriz eta biok behar ginuen kanbora joan, Arnagako aparkalekurat, Michel Tubianarekin lan itzordua han egina baitzen. Michel Tubiana gure juntatu beharra zen, ez dugu elgar ikusi, luzaz egon gira elgarren zai, telefonan zukan dut, eta pasatu nakoan ere mezua, nola susmo txarrak ziren eta ulertu du itz gutiz. Beatrizekin berriz etorri naiz unat Lugusorat eta hemen, bere etxerat heldu baino lehenago, poliza betea zen, hemen arrestatzen gaituzte, atxilotzen gaituzte, eta gero ulertuko dut ere, baina ordungotz filma egina zen, ulertuko dut, makean ginelarik, zain nintzelarik, eta pasatzen ziren oto ilunak emeki poliza zela. Eta polizak aitzinetik dena ikusia zuen, dena sentitua zuen, eta bere saretarat bildu gehitu. Ahmak hor ziren, badakit sekuentzia bat grabatu berri genuela, eta piskat izer ditan nintzela edo kamera pizua. Beraz, ateratzen nahi zunat, galiten diet pausa bat, zigarreta bat erretzeko, beraz, pausatzen dutene kamera hemen, pizten dutene zigarreta, eta kanpoan entzuten dut oto bat fite-fite gelitzen arrastaka, ateak idekitzen, eta halelega hori ba! Michel Berruña hor nuen ondo-ondoan, txotx beste gelan, eta hor dira, hori erraiten dut. Eta hor, entzuten ditugu sartzen, emeki elgarren artean aginduak emaiten eskerrezko inseguritateen ikdakita, beraz gu beha, eta polizia ikusi gabe, iadanik ikusten dituen laser gorriak paretetan kurritzen, eta momentu batez soinean ere, eta hor hasi naiz eskuak altxatzen, sartu dira beren babesekin eta emeki plastikazko erredolekin eta botatzen naute lurrera. Deia lehen gauza hablaz frantzez, argitu dira guk frantzesa diakitea. Hene ustez ez zekiten txusen nor ginen. Beraz, oui, jo bal frantze eta beraz min egin zidatela sorbaldan eta txufritzen nuela eta lehen poliziak erraiten daut eizala pleni erredukan zigarreta hori kanpoat atera baitz erretzeat besua usten nizun. Bizperan jadanik prestatu nituen bosio espikatzeko ze gertatzen zera hemen, ordean poliziak etzen balima zen. Ordean txioiek zer zioten armagabetzea hasi dela, gizartea zibilaen eskutik eta poliziak saiatzen dela armagabetzea ostopatzea eta eskatzen genuen jendea hemen biltzea pasifikoki eta bax armagabetzea sustengatzeko. Eta hor bazien argazkiak hartu nituen
plantan ezagik genituen bi tresna horien argazki bat, eta hortan identifikatu nituen bosioz, berroita amak, kasetari, kasetak, elkarteak eta bar, eta hor dian elburua zen, poliziak elzen balima zen, botatu behar genituen txioiak gure lentasuna zen hori. Eta hor dian, nik poliziaren kotxeak entzun genuelarik, pap, Michel Berrunian joan zen atearen gana, eta ni goian hasi nintzen, han ene burua gordetzeko eta txioak botatzeko. Eta bon, ezen ahirik hemen, ahunt iluna zen, eta hor dian hemen jari nintzen, jahirik, hola, gordetzen nintzen, eta hasi naiz txioak botatzen. Eta ez dakit bigarrena zenez edora, baina entzun dut boz batan, badan ohoait hemen, eta gero ez dakit nundik, baina uste dut ate hortik sartu direla, eta hor ni botatzen nuen ilugarrena, eta hor ikusi ditut lehen argi gorriak pixkat denetan, zien bere fusilak, eta horrean botatu dut azken txioa, hor banuen argi gorri bat edo bi, eta hor dian botatu dut ene mugikoja horiek ez sinesteko ahma bat zera, eta hor dian sutitu niz, eta erran dut, bon, tranquil, frantzesez hitz egiten nuen, tranquil, ez militante ez bortitza gira, ez da jasurik izanen, eta bax, eta horiek botatu dira enegan. Gana eta atxilutu ninduten. Voilà, il faut imaginer cette maison remplie de chiens, policiers, etc. Bon, bref. Et donc, je pense que nous, on était très calmes. Hein, enfin, c'est-à-dire, bon, il n'y avait pas de cris, d'insultes. Enfin, c'était une garde à vue qui a commencé ici, donc toute la nuit. Très, très calme. Bah, pourquoi ? Parce que je pense que... On avait quand même conscience voilà, que ce qu'on faisait était peut-être illégal, mais en aucun cas illégitime. Gau hartan berean ere ustez, gauzak aldatu dira. Lau egun atxiloturik atxiki gaituzte, baina gero libatu gaituzte, kontrol judizial azpian, baina egan nahi du ere, nonbait, estatuak jada, zerbait aldaketa abiatua zuela eta ikusten zuela bere parametroek ez zutela zentzurik. Eta guk erran genuen segidan, biharamunean berean, erran genuen, armagabetzea behar da egin bururaino. Luhuso ez da izan ekintzan punktual bat, ez da ekintza eder bat hor bukatzen dena, behar du segitu bururaino. Bururaino da armagabetze osoa egitea, baldintza batzuekin, eta hori plazaratu dugu, harremanetan sartu gira estadoarekin, bere ordezkariekin eta guziak, eta nolabait bururatu da, bukatu da armagabetze hori, guk finkatu baldintzetan, eta estadoak nolabaiteko kolaborazio tazito batekilan egin ahal izan da, eta armagabetzea arratxean gauean, lehen ministroak txarotu du agiri ofizial batean armagabetze hori. Beraz, luhuso beharrezkoa zen. Eta armagabetu ondotik, euskal presoen auziari heldu zioten bakegileek. Ipar aldean, batez ere dugun altxoa da gure anistasuna, jendartearen anistasuna, konsensua gai nagusi batean, hautetxik ilan, eta Pariserat igo zen ipar aldeko delegazio bat, erraiteko orai, beste pausoak eman behar dira, batez ere konfliktuaren ondorioeri buruz eta presoeri buruz. Justizia ministeritzarek ilan sartu zen harreman espazio bat, diskuzio espazio bat, problema pausatu zen behar bezala, ministeritza sartu zen ariketa hortan, asumitu zuen publikoki, Madrileri buruz ere asumitu zuen, eta gauzak egin dira, urratsak egin dira, presoa hurbildu dira, ez denak, bi erenak urbildu dira lan emezan eta mondo marxan erat. DPS estatutuak ere bi erenak kendua dira.
Baina azken momento hauetan, zomet hilabete hauetan, mugimendua ez ditu da, ez dakit gauza blokeatua den. Ez da blokeatua, baina elkarrizketa gelditu da. Eta guk, ministeritzarek ilan harremanetan garen delegazioak, esan du publikoki, behar da berriz lotu elkarrizketaren haria, berriz lotu behar da, mobilizazioa deitzen dugu, urtarrilaren amabian, eta egin dugun bidea, eta nik Luhusoko aktore bezala esaten dut, ez dut egin Luhuso hor gelditzeko, bide erdi gelditzeko, behar da bururaino joan, eta hortan gaude.